Ariketa honetan, indarrak adierazi behar ditugu, eta ondoren balioak emango dizkiogu masei eta marruskadora indizeari, eta orduan hor kalkulak egingo ditugu, baina momentuz bakarrik indarrak. Hori bai, hemen vertikalean marruskadurarik ez dagoela kontuan izango dugu, ez dagoelako kontakturik, baina ez dugu marruskadurarik adieraziko. Kontaktua dago eta marruskadura berantza izango litzateke, baina gero kalkulatzeko ez dugunez kontuan izango, oraingo honetan adierazi bai, baina ez dugu kontuan izango gero kalkuloetarako. Beraz, lehenengo, beti bezala, pisuak. Masa guztiak berdinak direnez, pisuak berdinak. Hau baldin bada, honen pisua, kopiatuko dugu, eta honi ipiniko diogu berdina, eta honi beste kopia bat egin, eta honen berdina. Zer gehiago, jakina indar normalak. Indar normalak beste kolore batekin adieraziko ditugu, adibidez urdinarekin, eta alde honetan hemendik atera beharko litzateke, baina, onartuko dugu, hemen adieraztea. Indar normala eta pisua gorputzaren zentrutik adieraztea. Horrela. Beste honetan, indar normala, jakina perpendikularri izan behar denez, hor adieraziko dugu, baina, igual lehenago, egin behar duguna izango da, pisu hori deskomposatu. Beraz, hau momentuz hor utziko dugu, eta behar bada gero aldatuko dugu. Eta pisu horren osagaiak lortzeko, izango ditugu, alde batetik hauze, hortxe gutxi gora bera, eta beste hau. Pizkat handiago, luzeago ingo dugu hau. Gutxi gora era bai. Horrela. Ondo. Eta orain, normala, indar normala hemen jarriko dugu, eta izan behar denez bestearen berdina, kontran dagoen osagaiaren berdina, pizkat luzatuko dugu. Eta hemen, zer dugu orain? Marruskadurak, jakina, igidura argi adierazten digutenez onantza dela, marruskadura guztiak, kontrako noranzkoan, marruskadurak izango dira, hemen dagoen hau, hemen dagoen beste hau, eta hemen eta hemen egongo den beste hau. Kontua da, azkenengo hau ez dugula kontuan izango kalkuloak egiteko, beste modu batean adierazi kalkulatu beharko genukelako. Eta azkenik tentsioak, soka honetan gorantza hemen, eta hemen beste bat, berdinak. Hemen beste bat, itxain, mugitu duala, ez? Hemen beste bat, eta hemen beste bat. Bestearen berdina. Beraz, hor ditugu tentsioak. Izen guztiak jarriko ditugu, bestela gero, naste borraste bat izango da. Beraz, lehenengoaren pisua, bigarrenaren pisua, hirugarrenaren pisua. Lehenengoaren indar normala, bigarrenaren indar normala, eta hirugarrenak ez dauka indar normalik. Kasu honetan, hemen egongo litzateke, baina ez dugu horre datu zehatzik kalkulatzeko, eta orduan ez dugu kontuan izango.
eta pisu honen osagaiak izango dira P2 isa, P2i, beraz kenduko diogu hori, P2i erdatzean, eta orain hemen, hau da, P2 isa, hau bai. Hau da i, eta bestea isa. Marruskadurak, marruskadura lehenengo masaren marruskadura indarra, bigarren masaren marruskadura indarra, eta izango litzateke hirugarren masaren marruskadura indarra. Eta azkenik tentsioak. Lehenengo sokaren tentsioa, T1, T1, eta bigarren sokaren tentsioa, T2 eta T2. Hauek dira hemen ditugun indar guztiak.